Kaixo, ikasleok, gaur ikusiko dugu zer den idazkera zientifikoa eta eraiketak ikusiko ditugu. Idazkera zientifikoa erabiltzen da batez ere zenbaki oso handiak adierazteko. Bai? Adibidez, baldin badaukagu zenbaki hau, idazkera zientifikoan idatziko dugu. Hau da, koma hemen baldin badago, mugitu behar dugu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 posizio, zifra bat bakarrik aurkitzeko batetik 9, bai? Orduan, izango da 3,6 bider 10 ber 7. Honek adierazten du zenbat posizio mugitu dugun koma. Bai, eskerrerantz. Kasu bera, zenbaki oso txikiak adierazteko. Adibidez, 0,0008 izango litzateke, mugitu behar dugu koma eskuinerantz 4 posizio. 1, 2, 3 eta 4. Hau da, 8 bider 10 ber -4 izango litzateke. Bai? Hau da, koma eskerra mugitzen badegu, berretzailea igo egiten da, eta koma eskuineruntz mugitzen badugu, orduan berretzailea jaisten da. Hau da jakin behar deguna, bai? Idazkera zientifikoan. Beste zenbaki bat jarriko dugu, adibidez. 724 bider 10 ber 2. Zenbaki hau ez dago idazkera zientifikoan, zeren eta aurkitu behar dugu zifra bakar bat komarekin. Hemen jartzen badugu, hemen dago koma, orduan mugitu behar dugu eskerrerantz 2 posizio, 1 eta 2. Hau da, hemen ber 2 baldin bada, mugitzen badugu posizioa da ber 3. Beste bat mugitzen badugu da ber 4. Bai? Orduan da 7,24 bider 10 ber 4. Idazkera zientifikoan, bai? Kasu bera, izango bagenu, adibidez, 82,5 bider 10 ber -3, orduan, koma hau mugitu behar dugu posizio bat eskerreruntz. Hau da, berretzailea igo behar dugu. Igogailu batean pentsatu, -3 pisoan baldin bagaude, mugitzen badugu posizio bat eskerrerantz, -3tik gora pisu bat izango litzateke -2. Bai? Hau da, 8,25 bider 10 ber -2. Bai? Kasu bera, baldin badaukagu, adibidez, horrela. Orduan egin behar deguna da, 2 posizio mugitu eskuinerantz, bai? Zifra bat batetik 9 aurkitzeko. Hau da, ber 4 baldin badaukagu, eskubira mugitzen badugu, berretzailea jaitsi behar da. Orduan daukagu, hemendik hasten gara, ber 4, ber 3 eta ber 2. 7,2 bider 10 ber 2. Beste adibide bat adibidez, 0,008 bider 10 ber -7. Eskubirantz mugitzen badugu, 3 posizio mugitu behar gara, zifra bat batetik 9 aurkitzeko. Orduan, 1, 2, 3, 8 bider 10 ber -10. Eskuinerantz mugitzen dugunez koma, berretzailea jaitsi behar da. Bai?
Hemen da minus zazpi, minus hortzi, minus bederatzi, eta minus hamar. Bai? Eta honekin batera, ikusiko ditugu eraiketa batzuk. Adibidez. Batuketa. Batuketarako, adibidez, baldin badaukagu zenbaki hau, imaginatu, bider 10 ber minus bi, bai? Gehitzen badiogu, imaginatu, larogeita bi, koma bost, bider 10 ber minus lau, bai? Orduan, batuketarako jarri behar dugu berretzaile berdinarekin. Orduan, nahi duguna izan daiteke minus bi edo minus lau. Biak. Kasu honetan, erabiliko dugu adibidez ber minus bi. Bai? Orduan, hau geratzen da berdina. Eta hau pasa behar dugu 10 ber minus bi. Ikusten dugunez, minus lautik minus bira pasatzen gara, hau da, igogailua pasatzen da minus lau pisutik minus bira. Hau da, igotzen da igogailua bi pisu. Igotzen denez, orduan koma eskerrerantz jun behar du. Orduan, bi posizio minus lau, hemen minus iru. Orduan, minus iru, zifra bat aurkitzeko, minus iru eta minus bi. Bai? Hau da, 0, koma sortzi bi bost. Eta orain egin behar duguna bakarrik da, batu bi zenbaki hauek, bai? Eta zenbaki hau berdina utzi, bai? 10 ber minus bi, eta orain batuko ditugu bi zenbaki hauek. Kasu honetan izango litzateke, bost, bi, bat, eta 725. Bai? Ikusten dugunez, oraindik ez dago idazkera zientifikoan jarrita, beraz, idazkera zientifikoan jartzeko, aurkitu behar dugu bakarrik zifra bat, batetik bederatzira. Hau da, mugitu behar dugu koma eskerrerantz. Zenbat posizio? Bi, bat eta bi. Bai? Eskerrerantz mugitzen dugunez, berretzailea igo behar da. Beraz, bi posizio, minus bat, eta hemen 0, bai? Beraz, bukaeran geratuko litzateke, 7,25 bat, bi bost, bider 10 ber 0, bai? Igo dugu minus bitik 0ra, idazkera zientifikoan. Hala ere, hauken du ezakegu eta mal ber 0 da bat, bai? Hori izango litzateke, batuketa. Biderketa errezagoa da. Balin badaukagu adibidez, 5,2 bider 10 ber bi, bider 10 ber lau, egin behar duguna bakarrik da, bai? Geratuko litzateke 10 ber 6, biderketa denez bi berretzaileak batu egiten ditugu, 10 ber 6, eta kasu honetan bi zenbaki hauek edo mantizak biderkatu behar ditugu. 10,2 bider bi da 10,4. Bai? Baina nola ez dagoen idazkera zientifikoan, mugitu behar dugu koma, bat eskerrera, hau da, igogailua edo berretzailea igo behar dugu. 1,04 bider 10 ber 7, izateko zifra bat batetik bederatzira. Hau izango litzateke biderketa. Zatiketa izango litzateke beste azkeneko eraiketa. Baldin badaukagu adibidez 12,4
bider amar berbi zati lau bider amar ber minus iru, bai? Zatituko ditugu bi hauek. Egin behar deguna da, jarraituko dut hemen, barkatu. Egin behar deguna da zatitu mantizak, edo zenbaki hauek, 12,4 zati lau da iru, koma bat, bider amar berzen bat, zatiketa denez egin behar dugu bi, eta bigarrenari aldatu behar diogu zeinua, zatiketa denez aldatu behar diogu zeinua. Da zatiketa, orduan, plus iru. Bai, eta bukatzeko geratzen da iru, koma bat, bider amar berbost. Eta hau da, jakin behar deguna, idazkera zientifikoari buruz.